Jakina da mundua etengabeko aldaketa prozesu batean dagoena. Industria eta lan munduan ere hori evidentzia bat da. Horren adibide dira adimen artifiziala, robotak, ibilgailu autonomoak, edizio genetikoa. Industria 4.0 deitzen den irautzaren oinarriak dira. Industria hau mundu fisikoa, digitala eta biologikoa bateratzen ari den teknologia berrien sorta gisa ulertzen da. Diziplina, ekonomia eta lan eremu guztiei eragiten die, baita gizak izateak esan nahi duenari buruzko ideiei ere. Honek guztiak orain arte egiten ez ziren hainbat galdera ekarri ditu. Kotxe autonomotan eta istripu bat egonezkero, zein hilko litzake istripu horretan edo zein salbatuko litzake, ezta? Zein utzi behar digu olako erabakia hartzeko ardura? Makinek guri esango digute zer egin behar dugun, ala guk esango digu makinei egin behar dutena. Honi guztiari aurre egiteko eta galdera horiei erantzuteko, bai industria eta bai hezkuntza irtenbide berrien bila dabiltza. Nahi horretan kokatu behar da teknikaren Euskadiko Lanbide Heziketako Ikerketa Zentroaren Baloreak 4.0 proiektu pilotua. Baloreak 4.0 proiektuaren helburua izango litzake gure ikasleei irakastea modu berri batean begiratzen errealitatea. Nun ikusten ditugun balio etikoak badaudela, arazo sozialak ere egun daitezkela. Horregatikan guretzako proiektuaren sinbolo bat bihurtu dira 3D betaurreko hauek. Beti FPen esan daiteke baloreak txertatuta daudela, ez? Nolabait beti gaude ikasleekin lanketa asko egiten, empatia asko lantzen da, talde lana. Proiektu honek laguntzen diguna asko da, gauza txiki askokin ez, hemen dauzkan antiajo hauek jarri ez, eta edozein ekintza egiten duguna, nolabait baloreak 4.0 honekin edo gauzatzen. Gu hasieran hasi ginean pertsona plan batekin gu hobeto ezagutzeko nor gean, zer helburu dauzkan bizitzan eta zer lortu nahi deun. Eta gero hasi ginean profesional bezalare baita zer lortu nahi genuen. Eta hortako landu itegu hainbat gai, empatia, solidaritatea. Hitz bitan, Baloreak 4.0 eta teknikak martxan dituen antzeko beste proiektu eta metodologiek aro eta garai berrietara egokituko diren ikasle eta profesionalak prestatu nahi dituzte. Mundu globalizatu honen errealitatearen analisi kritiko bat eginez, gustatzen ez zaiena aldatzeko tresnak ematea dute helburu. Horrela, gizarte solidario, integratzaile eta iraunkor baterako pertsonen garapenari laguntzeko. Horretarako 4 baliotan oinarritzen dira. Bata da solidaritatea, bestea da inklusioa, bestaldetikan ekintzailetasuna balore bezala, eta laugarrena interdependentzia. Egiten duguna da irakasleak formatu, ezer baino lehen, eta horretarako landuko dian materialak, ekintzak eta tailerrak irakaslekin egiten ditugu. Asko ikasi genuen eta batez ere hausnarketa eta baitaren motivazio eta kontzientziazio bezala asko mugitzen dizu barrutik. Jasotzen dituguna gehien bat baliabideak dira. Baliabide asko ikasleek egin dezaten, marketing kanpaina bat adibidez, baloren inguruan. Azkenean ikusi duguna, gu azkenean irakasle bezala formatzitzu ikasleak gizartean zoze aportatzeko eta azkenean gaitasun teknikoekin ez da bakarrik hori lortzen. 21 ikastetxeetako 100 irakaslek eta 1400 ikaslek hartzen dute parte proiektu honetan. Erronketan oinarritutako lankidetza jarduera modeloa duen Lanbide Heziketako ikaskuntza aberastera datorren osagai gisa ulertzen du teknikak proiektua. Ikastetxe bakoitzean baloreen txokoa deituriko espazioa ere sortu dute. Bertan, ikasleek martxan jarritako ekintzak eta hausnarketak ikus daitezke.
Orduan, bueno, nolabait urtero egiten ditugun ekintza ezberdinei, eman diegu plus bat edo esango genukena, eta adibide asko ditugu, adibidez, kurso hasieran beti bilaldi bat egiten dugu, elkar ezagutzeko, kohesiorako, eta urten esan genuen, jake proiektu honetan gaude, zerbait ezberdina, eta hondartza bat garbitzea joan ginen, esku asko dira azkenen, ikasle asko, eta hondartza bat garbitzea joan ginen, da oso aberasgarria izan duzen. Gu egin duen tailer bat, eta tailer horretan gutariko bakoitzak bere egunerokoan mundua hobetzeko egin hasien ekintzak aztertu genuen eta azaldu. Birziklatu, energia erabilera murriztu eta olako gauza desberdinak urten ziren taldean. Mugitolosa dela astean behin, hainbat lekutai joazte ikasle ezberdinak eta adineko pertsonekin edo laguntza duten pertsonekin ibilbide txikik emate dira. Entzun eta ikusi ditugunak Lanbide Heziketako ikasle eta irakasleek Baloreak 4.0 proiektuaren barnean egindako ekintza batzuk besterik ez dira. 3D inprimagailua erabiliz, gurutze gorriarentzat egindako aurrentzako jostailuak, Nepalgo herritar batzuentzat dirua lortzeko eginiko proiektua. Pertsona orok ezkontzeko askatasuna du. Giza eskubideen nazioarteko egunean eginiko ekintzak. Baloreak 4.0 ekimenaren beste hainbat adibide dira. Baloreak 4.0 proiektuaren atzean, industriaren eta enpresen eskaera bati erantzuteko beharra ere badago. Gero eta gehiago dira adibidez, erantzunkizun sozial korporatiboa deitzen dena bere ganatu duten enpresak. Erantzunkizun sozial korporatiboa enpresek gizarte ekonomia eta ingurumen arloetan egiten duten borondatezko ekarpena dela esango dugu, euren lehiarako kokapena eta balio erantzia hobetzeko helburuarekin. Horretan dabil azken urteotan Ternua Group esaterako. Baloreen eta gauzak egiteko modu berrien beharra aritu da Lanbide Heziketako ikaslei emandako hitzaldian. Gaur masterclass honetan erakutsi nahi dudana da posible dela gauzak beste modu batean eikie eta derrigorrea daukagula ekonomia linealetik ekonomia zirkular batera pasatzera. Guretzat baloreak oso importantia dira eta esan dezakegu daukagula originaltasuna, berrikuntza, konpromisoa eta baita be ausardia, gauzak aurrera emateko eta ikusten dugu enpresa baten helburuak lortzeko edozein modutan ezin dela izen eta lehentasunak aldatu beharra direla. Horren adibidea da Ardilatxaren artilean oinarritzen den Ternuaren proiektu hau. Urteko 2,5 milioi kilo artile sortzen dira eta erabilera komertzialik ez dute. Ternua alperrik galdu ohi den material horri irtenbide jasangarri bat ematen saiatzen ari da. Hori, egiten duten lanaren ari mutur bat besterik ez da. Mundua bizitzen ari den eraldaketa eta egoera berri guztiei aurre egiteko giza balioa indarrean jarri nahi du teknikaren proiektu honek. Giza garapena lortu nahi badegu, zein dugu ahaztu mundua aldatzeko prest dauden pertsonak beharko ditugula. Eta gu hezkuntza sistemaren parte bat gara. Eta hezkuntzaren egin beharra azkenean da errealitatea eraldatzea.